Zuzenean igortzen ari da, bordatzen da. Ya, estoy. Vale. Vale. Eta baino gezean ikusi. Ama segundo edo. Hostia, vaya pinta de café. Vale. Pues principio... Hau zuek manejatzen duzu, Bai. Orduan egingo duana da, orain sortuko dut... Entzute mauzu, gaizki ez, zenuko soinua bai, bakan. bai, hori bai. Bai. Bai, a ver, orduan egingo duana da... Egon, segundu bat, begira sarrera, Begira sarrera, Maria. A ver, ez baina, ea soinu entzuten du. Akopleak egongo dira? Kendu mikroak? Claro, latentziarekin doa. Kendu mikroak biak? Mikroak diren? Egon, claro, honek gain pila bat zeukan. Ez dira kentzen, A ver. Egon, Webkamarik kendu behar soinua? Zona de kamarak. Hauek, daukate kendu behar zain mikroa goi, Nola kendu mikroa? Zentzaile hauei kendu mikroa? Esto, audio. Claro, hau dago, bale. Kendu audioak, hemen. Jaitsiko, egingo dio jaitsi. Baina, ezin diet kendu audioa, bestela... Ez, zatik bestela... Bai, baina ala ere... Egiten du, Baina kameretatik grabatzen duzu, edo audioa nolik sartzen duzu. Kamarik audioak... Hori da, kamarik kendu audioa. Claro, a ver, lehiakidea bat... Propiedades... Claro, joan beharko naiz ona. Fuentes... Configurar... No, eso es todo vídeo. A ver, Juan Vera. Modo salida de audio... Kendu beharko duzu hemendik de la escena, nik uste dit, Uf, cancelar, no toques nada ahí, ¿no? No. No toques nada, sin saber. A ver, escena... Nik kenduko nuke hemendik, Bai? A ver... Igual... Audio del escritorio. Vale. Y deja solo el mix. Hori da. El micro. O el mix, no sé cuál es. Micro, claro. A ver.
¿Tienes audio de...? Orain? Bai. Bueno, entzun da, gutxi. Vale. Ea orain. Gutxi. Bai. Gutxi entzuten da. Gehiago, maila. Bai, maitik, hemen. Hortik kanta. Hasta ni mite, ¿no? Bai. A ver, orain entzuten da beti. Mucho tenía que este trasto golpear. Ja. Hori ongi entzuten da. Vale. Baina, Estos cruces esos. ¿Eh? bai. Hori ongi entzuten da. Baina, ari da berriro akordatzen, Que no ditu mikroak, eh? Ez da maio, non baiz, eh? Ateratzen da, honen, hau etengabean. Bai, baina, a ber. Ah, igual benetan kendu daituzu? Buah, tío. A ber.
da maila. Itzi, bai, Hitz egin dut, bai, baina eske, segon beste itzaldita eta hau baina maila aktibatuta. ez aktibatu da maila. Ez, nik Zergatik uste ez? dut ez. Bai, soinua mailaren sartzen da hortik, nik alderantziz esango nuke, Bai, baina eske, segon beste itzaldita eta hau Baina hau da mix hau dutzu dela ordenagailua, Bai, entzuten zait. Ez que nik uste mix hau dela ordenagailu. Ez, hau da, Ez da Yamaha maila? Nik uste dut ez. Seguro, cuando lo conectas por USB de la mesa. Bai, entzuten zait. Ez que nik uste mix hau dela ordenagailu. Hau da. ¿Es de Yamaha maila? Bueno, vamos a hacer un cambio y ya te creo. Vale. Vale. Hortik sartzen da seinalea. Bai. Karo, kontua da, honek moskatzen hau da, entzute zaigula pila bat, eta hurbiletik ez da horren beste entzuten. Ya. Por eso me extrañaba que no fuera la mesa. A ver. Ez que orduan badirudi ez dela maitik entzuten, baizik ez da leku batetik. Ez. Agian, Igual ez da maitik, baizik eta ez da leku batetik. ez ezatik. Hemen sartzen da, seinalea. Ez que orduan badirudi ez dela maitik entzuten, baizik ez da leku batetik. Igual ez da maitik, baizik eta ez da leku batetik. Ba, ez que jarri dut hemen. Ez da gaizki entzuten. Bueno, pues polako ez, ya, pero yo cuando digas en la mesa. Baina, Eso es lo que me gusta. dago hain punto de acople, Bai. El audio de escritorio es para el esto, ¿no? Bai, hori da... Y dispositivo de captura de vídeo fuera. Micro fuera. El audio de escritorio es para el esto, ¿no? Y dispositivo de captura de vídeo fuera. Kaixo eta ongietorriak, pasaitzara, bla, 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 Bueno, bla, probatu bla, dena. Vale, bai, baina, atzan dagolako... Eta igual izango da... Kamarak, baina kamarak kendu diogu, audioan, Bai, ez da? Baina, atzan entzuten da pitido super desagradablea. Guztiak, batera doaz, ez du desberdintzen kanala. Bai, badakit nazuta daudela. Bai, baina... Guztiak, batera doaz, ez du desberdintzen kanala. Bai, badakit nazuta daudela. Bai, baina... Baina, pituak kendu du. Ia entzuten da... Pitidoak kendu du. Bai. Daukat zentzazioa, hemendikan hartzen ari dela soinua. Nik ere bai, uste dut hartzen dela hemendik. Ez que nik uste izan bat zuela maia, no el mix hau, sino la maia. Mikrotik hartzeko, esan dizuana, izan bako zuen maia. Maia izan beharko dute, ez da? Hemendikan hartzen ari dela. Claro, mikroauxiliar, hemendikan hartzen ari dela. Hori da. Izan bat zuela maia, no el mix hau, sino la maia. Probatzen dugu maia.
bai, bai. Bai, bai, bai. Bai, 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 bai. Bai, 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 bai. Bai, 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 bai. Bai, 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 bai. Ez. Agian. Es que esa televisión se llama Maya. Maya, para que entren bien los micros. Bueno, orduan arrazen nuken pizka bat. Sí, no, pixka bat, no, totala. Baina ez tekin egiten. Orduan, ez dakira da horrein da. Esten duzu, entzuten da. Mikroetan ongi entzuten den. Ah, vale. Osa, que no pite.
Txoiten dut, txoin, hasi bat dira, barkatu. Lasai. Bai. Ez. Bai. Agian. Jarri beharko zenuke nemoz guztizuni bat, eta kasko batzukin. Bai, igual bai, ezta? Ez? Mokazu Bai, batzuk? baitu goian kaskoak. Baina joango nahi gauza batzuk imprimatzera, imprimatu hori kasko batzukin eta nire ordenagailua jartzea hortikan, eta noizoin jaizuteko. Bueno. Vale, eta jarriko dut karatula.
duzu ze... Oso ongi. Eta nola egiten duzu saltatu? Dago aplikazioa, nola da hori? Eso qué es? Hau da, haure kodez egin dit. Bai? Eta orduan ematen diozu, eta daukazu hemen guztiaren kontrola. Hasi? Ikusten. Eta gero esan duzu, tal, bai, pum. Es que, con el pensamiento computacional, hauek denbora guztian, y ya no hay que la IA lo hace mucho mejor. Ya los programadores no sirven para nada. Programatzea ya... Es que da pasada bat. Es que zerbait ongi egiten baldin badu, da hori. Ez? Eta gero gainera, pasatzen du bigarren lehiakidera, Sartu zu. eta joaten da zuzenean bestera. Beste panelera. Sobrado. Sobrado. Muy fuerte. ¿No? Bai. ¿Se tendría eso? Necesito hacer esto con el OBS para el OBS. Ja. ¿No las atendías eso? Eso. No las atendías eso. No las atendías eso. Ah, bai, señor, aztu nintzen, oye, tengo que montar esto en el OBS. Nik neuken ja, hau, oza, ekaitzek eta hau egin duten kriston montajea, tal, eta, claro, gero azkenean, dena desegin behar izan dut, baina, bueno, bintzat lan hori egin dut. Eta bitartan egon ziren hau montata, eta, claro, ze gertatzen zen, berez geneukan, fuente zen, ba, PNG pila bat, A gorria, A berdea, A, claro, bere egintzeko... Aldatzeko eta hori da, imposible, Osea, jarri... Eta hau da, botoi batekin egiten du? Pum, eta hau dena, deitu, osea, hartzen duzu, eta esan duzu, pum. Ya está. Ez du asmatu, pum. Me parece alucinante. Sartu hemen, a ver, sartzen da, jarri eta entzuten du. Ni nago horrela, nagoen shock dalmata aztebete. Y si le digo que me haga un chat, que me haga un bot, que a mí me hace un bot. Bai, ni datorren urtera begira... Ez que egin bot bat, partiz zertarako, ikastetxeko dokumentazioa bilatzeko. Pues, maja... Non dago, tutoren izan. Tal cual. Egingo duzu Eta bai. egiten duzu. Nik nahi dudana da, bot bat egitea, beraiek autoikasketa egin dezaten, ez gramatika, horrelako gauza, bestela dela... Ez dakit, egon behin bezala... Adibidea artifizialari buruzko gauzaren bat, osea, que sartuko zara zu kontatzen, nik ez dut kontrolatzen nahi gana. Nahi dudana da, pizkat, konpartitu esperientziak. Nik oinarriak eman, eta, pues, jendeak konpartitzea esperientziak, eta ezatea ordu bat, eta horren inguruan pizkat egiteko zer badago jendeak egiten dituna gauzak, eta beste jendeak ez duena egiten deu, sin va a flipar. Eta, gero, nik, institutuara begira, nik uste dut, hainbat gauz
transmisioan dago. Vale, orduan, hau entzuten Ay, que ari soy yo. Vale, egon, Vale, hola. Acaba de salir lo de ah, que soy yo. Acaba de salir lo de ah, que soy yo. Oso ongi, orduan. Nik orain hemen entzun beharko nukeia. Entzuten da? Kaixo, kaixo. Hasi. Egunon guztioi eta ongi etorri Pasaitzara. Gaur gure jokorik onenarekin gatoz. Pasaitza Gurpila. Eta Gurpila honetarako bi partatzaile egongo dira, azkarrenak, jatorrenak eta ederrenak. Eta gurekin Laia eta Neka, txaro bero bat. Y ahí cuando dice la Yatalica les enseño, ¿no? Ensayo, ensayo. Hogeita hori aldera. Ánimo. Bai. Cuando eso la ya... Me marco unos bailes. La Yatalica no me da tiempo. Vale. Laia eta Neka. Laia Pérez eta Neka Irujo. Uy, que me lo apunte. Bai, markatu en los bailes, sí. Hori igual. Acaba de salir, ¿no? ¿El qué? El marca tu no baile, me escucha ahora. ¿Quién ha hecho eso? Ja. Egunon guztioi eta ongi etorri Pasaitzara. Gaur gure jokorik onenarekin gatoz, Pasaitza Gurpila. Eta Gurpil honetarako bi partatzaile egongo dira azkarrenak, jatorrenak eta ederrenak. Eta gurekin Laia Pérez eta Neka Irujo. Hasi dadila Gurpila. ¿Qué está saliendo ahora? Mira. Horrela. No, te hagas el micrófono así, tal cual. El palo. ¿Tanto? Así. Sí. Sí. Así. Y se escucha bien. Horrela. Baina, goain probatuko dugu. Vuelve a hablar, desde el principio. Egon, bestela egin dezakegu Alde batean da, jarri. beitu, aroarena da... Alde batean jarri eta ez da. Ez egon, aroarena da urdina. ezta? Urdina, baina el lau del amarillo uste dut. Bai, O urrengo. No, urdina, bai. Azkena, bai. vale. Se persigue el cable ya. Digo las llamas. Jarriko dut atope. ¡A tope! A tope! A tope con la tope. Eta arrasa gertatzen da. Pues que igual se rompe el micrófono. Ez, leheno izan dugu akople bat, chaval. Etorri da, irakasle bat beste gratis, Una coplazo. A ver. Bueno, ahora habla poco. Egunon guztioi eta ongi etorri Pasaitzara. Gaur gure jokorik onenarekin gatoz, Pasaitza Gurpila. Eta Gurpila honetarako bi partatzaile izango ditugu. Laia Pérez eta Neka Irujo. Entzuten da, superongi entzuten da. Vale. Egiten dut lo demás. Bai. Hasi dadila Gurpila. Lehenengo letra, arekin... Pero dime quién, ¿no? Vale, Laia. Lehenengo letra, arekin, abereak zaintzen dituen pertsona. Anderea. Gaizki, ez da zer gertatzen, guazen Neka. A letrarekin, animaliak sendatzen dituen pertsona. Pasaitza. Bueno, zuretzan da, Laia. B letrarekin, esnea ematen duen animalia. Bella. Oso ongi. D letrarekin, esan duzelaia ondoan dagoen auzo bat. Pasaitza. Bueno, Neka zure txanda. B letrarekin, ezin du hartu patio orduan ostiraletan. Baloia. Oso ongi. D letrarekin, Frankoren eredu politikoa. Pasaitza. Bueno, Laia zure txanda. E letrarekin, joatearen aurkakoa. Etorri. Oso ongi. F letrarekin, Jon Armentiak ikasten duena. Fiki. Oso ongi. G letrarekin, ardi esnearekin egiten den produktua. Gazta.
Oso ongi. H letrarekin Ares eta Ur gaziz konposatuta. Pasahitza. Bueno, eneka zure txanda. E letrarekin eta akronimoaren lehen hitza. Euskadi. Oso ongi. F letrarekin Julenek irakasten duena. Pasahitza. Vale. Laia zure txanda. I letrarekin atzerrira joateko behar duzun hizkuntza nagusia. Ingelesa. Oso ongi. J letrarekin Chromebookean ezin dena erabili baina erabiltzen dena. Jolasak. Ez. Gauza bat, eske hemen ja jokuak. Orduan, ¿qué digo? Que está bien o mal. Sí que está bien. Sí, espera. Está... Algo de- A ver, cuando lo escuche que me conteste. Nada, escúchalo. Ahora escucha. Qué bueno, padre. Ah, pues escuchar porque no tocaba la apuesta. Entonces, ¿qué digo? Zer. Que jartzen du jokuak, baina esaten badute, jartzen duela jokuak, baina esaten badute jolasak, lo doy por buena. Bai. Ah, pues ondoan ongi. Area eta ondartzaren azkenean hori ez dut aldatu y no me convence mucho, baina bueno. Rosa, si yo estoy en la cámara de Charo, el micrófono de ahora no se escucha, ¿no? Digo, porque no. Bai. Entzuten dira guztirurak, entzuten dira momentu guztia. Osea, guk ezin dugu ezer esan, Zatik, ez dira muteak. Eta esaten dut J letrarekin edo Jota, o como digo. Jota. Yo está. ¿Qué pasa? Vale, pues me va a salir J. Zaitut ongi, manejatzen, Eta horrela, Vale? Eta zu hor, eta zuek bitarten manejatzen badazta, Guk aroari lagundu behar dugu, bai? Ya está, no? Bai. Ya está. Garbitzen dut. Venga, orduan, bai, esatu, Jolitzen gara hemen. letra garbitu, Eh? partida berria, Sí. hori da. Lau minutu ez da. Ez, lau minutu ongi edo gehiago. Ongi, ongi. Nire ustez. ¿Cuántos hombres pasan palabra? Gauza bat. A ver, gauza bat. Utziko nuke bost. Bost minutu, venga. Vale. Bai. ¿Pasan palabra cuántos son? Minutu bat. Oiek, Oso pasapalabra gutxi. Ah, pero esto es marca blanca. Profesionala. Lortzen dituzte minutuak, baina gehienez esaten dute minutu eta piko, osea, Bai. egiten dute atoa. Vale, orduan 5 minutu. Bai, 5 minutu. Vale, 300 orduan. 300 minutu. Rueda de prensa. Rueda de prensa. Bueno, bai, ondo jolastu dugu. Son Jotiki. Qué buen jugador. Oye, Jotiki, cuando Aroa diga el nombre del. Vale, En este caso, Neka, haz como Charo, saludo poco, hace un poco tonto. Ya han dago. Eso. Vale. Charo, a tu afición, mandales un beso. Pegi, ikusi zaitut oso ongi hor, mikroak ez egia da pegetzaiela ikusten horrelan bi. Pues nik uste du, ya está, chicos. Oye, Ipurdia, acera. Vale. Ponte. Da manía. No sé para que se te vea. Vale, bueno, ba orain zer, Pitzora ahí. imaginatu dago jendea hori ikusten, zer egin behar duzu. Gauza bat, lo vais a flipar. Nos marcamos unos bailes. Dio kadi, hau super garrantzitsua da. Eta orduan, orain kenduko
No. Creo que se ha quitado. No. Lehenengo, Eso aquí y lehenengo luego aquí. aurkezera volumena eta gero hori. Hori da. Aquí el de volumen, vale. Bai. Bai. Aroa. Tienes aquí un pelo que se te ha quedado un tope. ¡Ella! Hola. Tú no tienes que venir, ¿eh? Sí. Miren, es que, miren, este, Tapia. Hola, bienvenida. Hostia, ¿en qué la voy a quedar? Laia hemen, ezta? Ah, vale. Laia, Vaya. que profesional. Este. No, al revés. Oye, pero ¿esto qué es? Me parece mejor. Que si no me voy a No, liar. esa cámara es peor. Ay, Es que no, habla como un poquito No, mira, tienes que verte la cara, tienes que verte la Venga, cara. no pasa nada. Tienes que verte la cara. Ahí Esa va. cámara, sí, Sí, sale la patatada. Tiene que salir un poco Tú también. eres Laia, la vida es muy dura. Ala, pero esto es broma. Hay una buena recompensa. Los micrófonos no los toquéis, ¿eh? Ellos dos solo se desayuno. Tutxak, diploma eta... No sabía, no. Bai. Bale bat, 10 eurokoa nahi duzuna. ¿En dónde? ¿Por qué no me dan los 10 efectivos? Venga, eseri eta txintxo, bale? Pagar nada, la verdad. Oye, que me da mucha vergüenza. A vosotros ¿sabes? No, luego el premio es unos coches y la que gane 10 euros para gastar en la cafetería. Hola, amiga. Has avisado con las caras. Ay, que no. Pendeja, que no. Me he equivocado. Llamar a Tapia. Digamos a todo el mundo. Eso, ya. Pero no se enteran. Venga, va, Si mugi. no se entere, bueno, no bueno. Venga, si llamamos a Tapia mal. Claro que no has pasado lista de quién es. Toma la llave. Claro, falta pila gente. ¿Por qué Sí, pones no, el segundo puesto? solo vino mirando a ver. Eso es porque ve la cámara allí. Pero ¿dónde se va a ver mi cara? Ah, ahí. Está en directo en el Esto ha coche. sido una escena. Se va a ver nuestra cara ahí, Erika. Una cosa, no se asustéis, ahí va 9 segundos tarde. Sí, va atrás, a ver, no sé qué me digas, que vas a Pero porque estáis analizando esto Venga, Neko, eseri zure tokian. Nos suben a activar ya las cámaras. Quiero ver cómo va a ser, no sé qué. No empiezan a descojonar. No pasa nada, mira. Ya tendrás tu recompensa. A mí con los chuchos me vale, ¿eh? Bueno, que si dura una hora no pasa nada. Sí. Se está saliendo la sangre. Yo también voy a hacer esta Se mierda. sale la sangre. Gulpe. Bienvenido. Venga, Mariana, que te toca. ¿Qué tal? ¿Te has pegado un tiro o qué? No, creo que tengo que... Ah, Vale. ¿qué te ha dicho? Corre, a operar. Bueno, ahora vamos. Se ha enfadado. Yo le he dicho y se ha enfadado. ¿Sí, no? Sí. O sea, felicitarle luego a Tony. Sí. ¿El agua o qué hace? Llévame que le damos. Ya. Ah, ¿sabes bien quién es? Ya. Cantamos bien. Zure gelakoa, Neko? Es que en teoría Imagino. Es que no Rafael Que sí, que ahora viene el Tapia y compañía. le tenemos que apoyar. Venga, va, sartu eta... Aquí. Te tengo que dar. Sí. Si me lo vuelvo Ay. Quisiera salirme de acá. Para que gane nada. Para que gane nada. Yo pensaba que esto era de pachanga. Es pachanga, tranquila. No está permitido el dispositivo de abanicamiento. En ECA no está permitido nada de permanente. Vale, venga. Qué bonito. Venga, no se ha permitido el dispositivo de abanicamiento en clase, porque se puede considerar como una falta de respeto hacia tu compañera a como ver, una ventaja más. kontatuko dizuegu, bale? ¿Verdad? Ella va a ser muriendo de calor. Bale, pasadira 1 minutu. A ver, gauza bat esango dizu. No te había visto, nena. Baldin bada, besinetan eta egoteko elkarrekin, ospalean. Oye, yo no quiero esto. Eta baldin bada, kolletitak eta emateko, Deja que el micrófono no lo suene ni nada. Ay, que el micrófono tal cual como está. fuera, fuera, Este es broma. Porque tengo que empezar yo. Zue zer izatea, Puedes ir pasando ahora.
Orduan, etorri zarete, da, sari bat da, hau da sari bat, orduan, mesedez, aprobetsatu sari. Badago jendea, etorri naizuna, ez dena etorri. Orduan, hemenekan aurrera, a ber, txalo egin dezakezue, bai. Orduan, esaten dizuegunean, benetan, osea, kasten badin bada, esaten dizuet, como si nos quedamos en puerto, berdintzai, joango da, mesedez, kanpora, no, kanpora. Eta hasten badin bada norbait kexaka, belarritik harrapatuko. Bai? Ados? Orduan, txalo egin dezakezue bai, komentarioak ez, isilik. Bale, segatikan hemen daude, bi lehiakide daude, eta entzun behar dituzte galdera. Zuek ere bai, zuek ere isilik. Osea, ezin duzue komentario egiteke. Bai? Bai. 2 minutu falta dira. Guau. Zara, gaur gure jokorik onenarekin gatoz, Pasahitza Gurpila. Eta gurpila honetarako bi partatzaile egongo dira gurekin. Azkarrenak, jatorrenak eta ederrenak. Eta gurekin Laia Pere. Eta Eneka Irujo. Baina jokatu aurretik gogora ditzagun arau nagusiak. Helburua oso simplea da. Alfabetoko letraz eta joango gara eta nik emandako definizioari dagokion hitza asmatu beharko duzue. Batzuetan hitza letra horrekin hasten da eta beste batzuetan letra horrekin barnean dauka. Gurpila osatzeko guztira 5 minutu izango duzue. Erantzuteko moduak. Erantzuna badakizue ozen hau jukatu edo esan beharko duzue eta asmatzen baduzue argia berdez jarriko da. Eta horrengo letrarekin jarraituko dugu. Zalantzan bazaudete gehienez hitz bakoitzeko bitan esan izango duzue pasahitza. Akats bat egiten baduzue letra hori gorriz jarriko da eta ezingo duzue puntu hori berreskuratu. Guztira 20 hitz asmatzeko aukera dago. Gurpila amaitzan hitz gehien asmatu dituenak irabaziko du gaurko saria. Has gaitezen. Laia, A letrarekin abereak zaintzen dituen pertsona. Abeltzaina. Oso ongi.
B letrarekin esnea ematen duen animalia. Bella. Oso ondo. D letrarekin Sanduzelai ondoan dagoen auzo bat. Ondoan... Donibane Garazi. Ez, gaizki. Zure txanda, Eneka. A letrarekin animaliak sendatzen dituen pertsona. Albaitaria. Oso ongi. B letrarekin ezin da hartu patio orduan ostiraletan. Baloia. Oso ongi. D letrarekin Frankoren eredu politikoa. Diktadura. Oso ongi. E letrarekin eta akronimoaren lehen hitza. Osea... Bale, ditxen. Euskadi. Bai, oso ongi. F letrarekin Julenek irakasten duena. Filosofia. Oso ongi. G letrarekin Asterix eta Obelix herri horretakoak dira. Pasahitza. Vale. Laiaren txanda. E letrarekin joatearen aurkakoa. Etorri. Bai, oso ongi. F letrarekin Jon Armentiak irakasten duena. Fisika eta kimika. Bai. G letrarekin ardi esnearekin egiten den produktua. Gazta. Bai. H letrarekin arez eta ur gaziz konposatua. H letrarekin arez eta ur gaziz konposatua. Pasahitza. Vale. Eneka zure txanda. H letrarekin milioika judu hil ziren genozidioan. Holokaustoa. Bai, oso ongi. I letrarekin Fertxuren abizena. Izquierdo. Bai. J letrarekin energia neurtzeko NS-ko unitatea. Joule. Bai, oso ongi. K letrarekin zer izan zen la modelo. Kartzela. Bai. L letrarekin klase gabeko asteko lehen eguna. Berriz, barkatu. L letrarekin klase gabeko asteko lehen eguna. Ki? Pero pues pasahitza. Vale. Laia zure txanda. I letrarekin atzerrira joateko behar duzun hizkuntza nagusia. Ingelesa. Oso ongi. J letrarekin Chromebookean ezin dena erabili baina erabiltzen dena. Jokua. Bai, oso ongi. K letrarekin fruta laranja. Z letrarekin. K letrarekin fruta laranja. Kakia. Bai. L letrarekin Errusiako irautzaren buruzagi nagusia. L letrarekin Errusiako irautzaren buruzagi nagusia. Pasahitza. Vale, Eneka zurekin goaz. M letrarekin egunero institutora sartzeko jartzen dutena. Musika. Bai. N letrarekin hizkuntza eskolaren izena. Hizkuntza eskolaren izena. Pasahitza. Vale, Laia zurekin. M letrarekin Iparralde Institutuan egin dugun karta txapelketa. Musto. Bai. N letrarekin Hitlerren jarraitzaileei nola ditzen zitzaien. Naziak. Bai. O letrarekin Errealeko aurrelarikirik onena. Oiarzabal. Bai. P letrarekin K simbolo kimikoa duena. Potasio. Bai. S letrarekin txotx egiteko erabiltzen den edaria. Pasahitza.
Vale. Eneka. O letrarekin Iruñeko futbol taldea. Bai. P letrarekin jarraitu abestia. Nire partido porru. Vale, Laia. T letrarekin angelu baten aurkako katetoaren eta alboko katetoaren arteko zatidura. T letrarekin angelu baten aurkako katetoaren eta alboko katetoaren arteko zatidura. Vale. Eneka. S letrarekin gorputz heziketako irakasle mitikoa. Susana. Bai. T letrarekin sinoa eta kosinua lantzen dituen matematikaren atala. ¿Se letra? T. ¿Algo se repite? T letrarekin sinoa eta kosinua lantzen dituen matematikaren atala. Trigonometría. Bai. U letrarekin gizonezkoen ugaltze aparatuaren organo bat. Uretra. Bai. Osan. Eta azkena, Z letrarekin ZN simboloa. Zinka. Bai, oso ondo. Laia. U letrarekin ipurdi zuloa. Uzkia. Bai, oso ondo. Z letrarekin kamutxa ez dena. Zorrotza. Bai. Orain bigarren txandarekin goaz. Laia. H letrarekin arez eta ur gaziz konposatua. Salda pasaitza. Bai. Pasaitza. Eneka, G letrarekin Asteri eta Obelix herri horretakoak dira. Pasaitza. Laia, L letrarekin Errusiako irautzaren buruzagi nagusia. Pasaitza. Vale. Eneka, L letrarekin klase gabeko asteko lehen eguna. Vale. Laia, S letrarekin txotx egiteko erabiltzen den edaria. Sorbetea. Ez. Vale, Eneka, P letrarekin jarraitu abestia. Nire partido porru. Vale. Laia, H letrarekin arez eta ur gaziz konposatua. Pasaitza. Vale. Eneka, G letrarekin Asterix eta Obelix herri horretakoak dira. Laia, T letrarekin angelu baten aurkako katetoaren eta alboko katetoaren zatidura. Pasaitza. Vale, Eneka, L letrarekin klase gabeko asteko lehen eguna. Pasaitza. Laia, L letrarekin Errusiako iraultzaren buruzagi nagusia. Pasaitza. Vale, Eneka, N letrarekin hizkuntza eskolaren izena. Pasaitza. Laia, H letrarekin arez eta ur gaziz konposatua. Pasaitza. Vale, Eneka,
P letrarekin jarraitu nire abestia. Partido, porru. Laia, H letrarekin Ares eta Ur gaziz konposatua. Ares eta? Ur gaziz konposatua. Pasaitza. Eneka, N letrarekin hizkuntza eskolaren izena. Nugeo, o algo así. Bai, oso ongi. Laia, H letrarekin Ares eta Ur gaziz konposatua. Pasaitza. Eneka, L letrarekin klase gabeko asteko lehen eguna. Larun bata. Bai, oso ongi. Beste batzuk dituzu egin gabe, Erre ez dago. Bukatu da denbora. Orduan ikusiko ditugu puntuazioak. Vale. Laia. T letrarekin angelu baten aurkako katetoaren eta alboko katetoaren arteko zatidura. Tangente. Bai, oso ongi. H letrarekin Ares eta Ur gaziz Hondartza. konposatua. Oso ongi. Eta azkenik, L letrarekin Errusiako iraultzaren buruzagi nagusia. Lenin. Oso ongi. Erre ez da. Que no hay. Bueno, ikusiko ditugu puntuazioan. Txaro. Txaro. Vale. Mikel. Vale. Irabazle bat daukagu. Baina lehenengo partatzaileak etorri ona mesedez. Vale. Eta gaurko irabazlea Laia Perez. Baina enekarentzat Txutxo poltsu. Eta zuretzat eta tu kafeko 10 bale o euro bat. Euro bat. Eskerrik asko. Porru patata, lo iba a decir, hostia. Eskerrik asko tortzeagatik eta hurrengora arte. Tú lo iba a decir. Hostia, qué bueno. ¿Qué más me faltaba? Don Iván Garazi me suelta yo, pero ¿qué Garazi de qué? ¿Cuál más me faltaba? Porque me ha salido R no hay. HL. La H.